Bai, ama, lagunak, harrapatu nauzue. Gozetuta iritsi nahi eta... Esan dut, pintxito bat jangoet, saioa hasi baino lehen nuo. Bai, ama, katxiz lamar. Esaten due 3 segundu baino lehen nuo jaso eskeo, ez dala kutsatzen, ez da? Ba, gezurra galanta. Hau, sakarrontzira gotakoet. Bizitza, gezurrez beteta dago. Gaur, egia biribilak esango ditugu, bai, jaki buruz eta donazioi buruz. Kaixo lagunak, eguerdion, eta June Kasero eta Alba Bartolome, ongi etorri, zer modu zaudete? Oso ondo, sukaldatzeko prest? Bai. Oso ondo, ala bihar da. Bueno, meikoa zeate, ez da? Bai, hori da. Eta beti horri biltzezate SR, kirolain, Bai. kontuak inedan. Saiatzen gara, baina bueno. Baina gaur beste histori batekin zatozte, ez da? Bai. Bai. Gaur gatoz, Donantes de Medula proiektuari buruz hitz egitera. Eta hori, zur muina ematari buruz hitz egitera. Eta egia esan, mito asko daude sukaldian bezala, ez Jo, da? bai. Eta honen arirare mito asko daude, eta hori argitzea gatoz ere, Bai, ez da? guztiz, jendeak ez daki zer den, eta, bueno, ez dakite zer prozesuari buruz, eta, bai. Odola ematea da, superzabalduta dago eta hori, baina zur muina jendeak ez daki zer den, eta gero, donazioaren prozesua ez da ezagutzen. Claro, jende pentsatu bizkarrezuerko pusketa dela, eta ez dakize, Hori da, baina ez da, bueno. Guain aurkituko deudana, sukaldatzen duen bitartian, Vale. eta aldi berian saietuko gea ondo pasatzen. Ados, Bai, gote? ederto. Adi launak, egundo garrezeta, eta gonbidatu paregabi askauta. Beno, lagunak eta bikote garatuko izuet, ikuste zuen bezala hemen osagai mordoa daude, baino erreza izango errezeta. Hemen dazkau perretxikuak eta barazkik nahaztuta ingoitugula, hemen arrautzak tofuakin ere bai, eta gero piko de gaio bat ingo dugu gainetikan alinatzeko. Ados? Hemen dazkau tirabekiak eta baitare brokolila, hori ingo dugu, hau zuaizkak artea, eta bilak eskaldau txiki bat emango dio. Gero ingoitugu, sartaian, goxatu, baratzurila, azenaiua eta piperrakin. Botako dugu baitare xitakia dazkaunak, eta hori da nagoxatuko dugu, hemen dakau ostran saltza, hemen dakau sesamolilua, soja eta kakauetiak. Dena ondo salteatu eta hori izango plateran oinarria. Gero ingo duguna da, hemen goxatu baratzuri freskua, perretxiku baitare, tofua, hori dena goxatuta dakaunean, botako dugu arrautzak, nahaztuko dugu, sesamo pixkat, eta hoi jarriko dugu barazkin gainean. Eta hoi gutxi balitz, piko gaio bat ingo dugu, dala alinito bat, jartzen diola tipulina, piperra bai italiano eta morroia, tomatean mamilla, liman raedura eta zukua, martorri pixkat, eta hori alinatzeko eraliko dugu gainetik. Ados? Perfecto. Gauza mordoa, hemen garrantzitsua guk ikastia da, Bai. Bueno, martxan jartzeko, ingo deuna da, lehen da bizi, nik hemen zuaizkak ateako ditut, eta hauek eskaldatzen jarriko ditut. Eta bestalde, betu, bitako batek hemen azenaiua zuritu, eta batzu jale pare bat atea. Vale? Nahi zuen bezala banatu lanak, zuri gailuakin hobeto, ez da? Bai, eske, ni zukaldatzea justo ez ondo. Zu mingaina ondo eman, da hemen aurreak kagungo, atxerrik etxarraka. Guztiak zuritzen ditut, edo bakarrik... Ez, bi ale bakarrikan, bale? Bueno, kontatu. Zeatikan ekimen honei aurre indiozu eta zeatikan pentsatzen zuen garrantzitsua dela aurre eramatia. Bai, bueno, gu biok medikuntza ikasten ikasi genuen elkar, eta hor lagun pilo bat egin genituen, baina lagun horren artean, zegoen lagun berezi bat edo, bueno, berezitasun bat zeukana, eta berak zera matzan pilo bat urte leusemia baten kontra borrokatzen. Orduan, guk medikuntza ikasearren ez genekien ondo trasplante honen prozedura. Berak ezagutu zigun zer den hau, eta, bueno, berak bere larrutan eramantzun orduan ikasi zenuten benetan zertan zehazki. Dena kontatu zigun, eta hori, azkenean
bera saiatzen zen hori divulgazio lan hori egiten, eta orain baguk hartu dugu bere lekukoa edo, eta horregatik sortu dugu kontua. Bere nogorez egiten ari gara hau, eta bueno, jarraitu nahi dugu hau edatzen eta jakinarazten. Zer da gehien edatu behar dana, eta zertan jakinarazi behar dana jendia, zertan gaude hain nastuta? Ba, emaileak behar dira. Ez ez daude. Emailei gabe ezin da egin, ez da? Claro. Alik eta emaile gehien badaude, ba, eske hobetoz. Eske bateragarritasun hau aurkitu behar da, eta orduan ba, emaileak behar dira. Eta emaileak, beti entzun izan detenez, bai oso gertukoak, o familiko batek askotan, ez da odola bezala, ba, askoz jende gehiago hartu aldula beste baten odola, oso zehatza bihar da pertsona, hori ez da? Da, pasaitz oso komplexu bat bezala. Osa, odolan bakarrik daude lau talde, eta orduan ba, erreserbak egon daitezke, eta ba, normalian eman dezakezu odole eta edon hori balio lekioke, baina agian hemen ezin daude erreserbak egon, eta da pertsona zehatz baterako. Ez da? Bueno, bai hori, osea, metoda da pizka bat ezberdina, hemen ez dago bankurik zuk zure izena ematen duzu, baina momentu hortan ez duzu donazioa burutzen. Bakarrik ditzen da zure izena, zure kodigo immunologikoarekin, eta... Eta egun baten hori bihar bada zure bila dihoaz. Hori da, bai. Eta, esaten dezuen bezala, odolan historian lau odol mota baldin badaude, hemen zenbat mota daude? Infinitua da, milioika. Pertsona bezain beste. Bai, hori da. Eta, orduan oso zaila da topatzia zenen nabalio duen zuretzako. Zer da zehazki hartzen dana? O zer da zehazki bihar dana? Bale, ba... Bueno, guk esaten dugu donantes de médula eta ezurmuina ematen dugula, baina egia esanez, ba, izen berezi bat eta oso arraro da, baina eske marketing txarra daukaz, da células madre progenitoras edo zelula guraso progenitorak, orduan, eske hematopoietikak. Osa, eske da oso izen luzea, karteletan ez da sartzen, orduan, hobe da esatea, ba, ezurmuina ematea, ba, hori ba, células madre hematopoietikaz baino, ez da? Eta ezurmuina ulertzen dugu, zukaldari behintzat, tuetanua hori dana, ez da? Justo hori da. Hori ez nekien jaten zela. Oso goxua da, gaina. Nik ez dut inoz daztatu, baina da hori, plater bat oso fancy, oso... Bai, gaina oso modan dago, gaina egiten du erditikan moztu, eta parrian erre, eta da, hola, esango behar nukeen, salda konzentratu baten zaporea bezala. Ba, justo hori da, baina, bueno, ez da horrela, gaur egun ez da ezurretik hartzen, baina egia da, justu... Hori dela. Bakarrik zelulak hartzen dira. Txikitua, bale? Jun txikiten da, elezun txartzi txikienakin. Hobeto moldatze zeanakin. Biatzik ez moztu. Bale? Honekin, bale. Nola moztu nahi? Bueno, nahi zuen bezala posketetan, nabazu haritotan, edo bai, haritotan moztu. Eta hori ere bai txikitu hola posketetan. Gandu hau, eta hauek zaborra bota horbera zagarrontzira. Bueno, eta lehen esan dezue, ba, zuen... ikaskiak edo zuen lagunak sekala leucemia esmana izazten, ez da? Bai, hori da. Adibidez, donantiak ematen duenakin, zer alda sendatu, zer gaixotasun aldia sendatu? Ba, hori, osea, azkenean guk hartzen duguna dira zelula ama hematopoietikoak, eta zelula ama horiek arduratzen dira odoleko zelula guztiak sortzen. Hori da. Orduan, ba, zelula horiek gaixorik daudenean, edo, ba, adibidez, odoleko minbizi baten dagoenean, gu gai gara zelula horiek kendu, eta zelula berriak jarriz gaixotasun horiek sendatu. Eta, ba, zeintu dia gaixotasun horiek? Bat esan dugu leucemia? Batez ere leucemia, baina daukagu, kantzerrak ez diren beste gaixotasun batzuk, adibidez, talasemia izen arraro dituzte, baina, ere mieloma bat ere dago, eta, izen oso komplexuak aplasia medularra, eta bar. Baina, egia da... Baina, okerro gelditu nahez, baina, egia da, hori, hau oso garrantzitsua da, azken finean, daukagu, hori, gaixotasun mordo bat, ezurmuinaren matearekin sendatu dezakegula, baina, egia da, lehenengoz beste tratamendu batzuk daude. Adibidez, badaukagu kimioterapia eta gaur egun tratamendu berriak daude. Baina egia da, hemen da, ezurmuina matea da, azken aukera, pertsona hau salbatzeko. Gero hau eta ondoren ez dago besterik. Hil eta bizikoa izaten da, esan, ez da? Azken aukera da, ez da? Bai, hori da. Eta zer behar da donante izateko, ezurmuinena? Lehenengoz, norbaitek gaixotzen bada, lehenengoz ezurmuina behar badute bere familian bilatzen da. Azken finean batera garraitasun hau errazago da aurkitzea familian artean. Batez ere aizpak, anai arrebak eta guraso eta semeetan ere bilatzen da. Ni nire izeko keukizun eta nire aitak zoze bai intzun. Bai, irakurri dugu zozer.
Bai? Bai. Bai. Nire aitak eman zion. Ez dakit horren arira zendatu zen, baina bai zendatu zen, da hor da bil. Eta egia zen, hori aurreteko, familikoak ez bada, beste gainuntzekoak zegin bihar deu, donantiak inalizateko. Noa jun bihar geha, nune eman bihar dugu izena edo. Badibidez, osakidetzan dago formulario bat interneten bidez, zure datuak sartzeko, eta orduan e-mail bat heltzen zaizu. Eta e-mail horretan dago zenbaki bat, zuk deitzeko eta zure ospitaleko trasplante koordinatzaileekin hitzordu bat adosteko, eta bertan informazio guztia emango dizuete, eta hori, ez esan dezakezu, bakarrik da informatzeko. Eta aurrera jarraitu nahi baduzu, izena emango duzu, odolaterako dizute, eta horrela gordetzen dute zure izena, zure identitate immunologikoarekin, edo pasaitz horrekin, eta hori erregistro batean gelditzen da. Gero, bihar bada, horren ordinarira... Hori da, urteak pasa daitezke, gu erregistroan gaude, eta ez dugu ezer eman. Gara urte zan, eta ez gaituzte deituko. Ziurazki, probabilitate hori da oso txikia, baina behar bada, agian deituko. Deitzen badizue, zein dia urrengo urratzak, zer inbeharko zen duten? Lehenengo gauza da, zure ospitalera joatea, lehen azterketa mediku bat gainditzeko. ITV bat basatu. Da, analizi oso bat egiten dizute, batez ere, agian urteak pasa dira, eta zuk pentsatzen zenuen, gaixotasunik ez zeneukala. Orduan ondo zeunden odolatea zuzenean, baina guain igual ez zaude... Eta batien agian dako zerbait, eta orduan ziortatu behar dira, gaixotasunik ez dakozula, hori ondo egoteko, eta azkenian zuk zara pertsona sasontzu bat, eta ez duzu ez da arriskutsua, baina ez dute prozesu bat jasan nahin, eta arriskuan jarri pertsona sasontzu bat, pertsona oso gaixo dagoen pertsona bat zaintzeko, edo. Karo, gaixo balin bado, ez dugu jarriko beste bat arriskuan, biak edo... Eta gainera fase... Baina osasuntxu egon biharko da, ez da? Egon biharko zea osasuntxu. Badakide adinare nahiko gazte egon bihartzeala, ez da? Eta normalien, hori zuk beraz, bihotzeko bat izan baduzu, edo ez dakit, beste kantzer bat izan baduzu zuk, ez dizut esango, etorri zuk odola edo zurmuina matera, zuk zure arazorekin egongo zara. Eskuak arbitzera, no? Bai, lase, honea, pasa eskuak, batzu jusaiak entzeko, eta egia zen, horren... Iten baizue proba hori, igual deitzen dizue, eta ja zure odolakin badaki euneko balioko dula gaixo horrentzako, edo igual proba berrikin da gero igual ez da hain baliagarria. Claro, fase horretan justo munduko pertsona gehiago ditzen dituzte, eta bakoitza dago bere azterketa gainditzen, eta analizi gehiago egiten. Eta horietatik zu emaile egokiena bazara, osasunagatik, edo adinagatik, pisuagatik, edo bateragarritasunagatik, orduan jarraituko duzu aurrera. Bestera, bankilloan bezala gelitzen zara. Vale. Oso ondo. Bueno, egia esan, ze gauza hona izan behar duen, olako kasutan ebain, norbaiti, zure ezur muin hori edo pasatu, eta norbaiten bizitza aurrera eramatia, Bai. Zerdak? Bai, eskezkenian, da, pertsona hori salbatzen duzu, baina ere, familia osoari, aukera berri bat ematen diozu, pertsona honekin egoteko, ez da? Eta, bueno, familia, lagunak, ikaskideak, eske... Mundu osoa da. Bai, mundu osoa da. Eta, egia esan, ezur muin esatea, ez da? Tuetan hori, ez da? Ezur barruan dana. Hortikan ateratzen da zehazki, hortikan tuetan hori da ateratzen dana, edo ze zelula, nundikan ateratzen dira? Beti izaten da, emateunez, bizkarrezurretiko zerbait, baino... Ez, bizkarrezu ez da ikutzen. Ez da ikutzen. Bizkarrezuen dagoen muina dira nervio kordoi bat, eta guk hori ez dugu ikutzen. Handago mito bat hori da... Zuk zauritzen baduzu bizkarrezurra, paraplegiko gera zaitezke, baina hori da, bizkarrezur muina, eta da, gauza, ez dauka zer ikusirik. Guk nahi dugun eta bilatzen nahi duguna da ezur muina, eta hori ezurren barruan dago, ez da kordoi bat, da ezurren barruan bat. Eta horretarako bi metodo daude, bata da tradizionala eta bestea gaur egun gehien egiten dena. Eta tradizionalan egiten dutena da aldaka sistatu eta zelula horien bila joatea, baina gaur egun gehien egiten dena da zitoaferesi deitutako prozesu bat, non zuri egiten dizute zelula horiek zirkulazioko odolera ateratzea,
eta hori, besoko zain batetik zure odola ateratzen da, makina batetik igarotzen da, makina horrek zelulak kentzen ditu, hartzen ditu zelulak bakarrik behar dituenak, eta gainerako odol guztia besoko beste zain batetik bueltatzen zaizu. Zelula horiek gabe, baina barroa goten da. Bai, dialisi makina bat bezalakoa da, baina zelula berezi batzuen. Ze aurrera pendazkazu eguain medikuntzan, ez da? Ikiarri, egia esan entzuten dia gauza batzuk, ez da? Kotxeko motorrekin eta kotxeko txapakin eta fokokin iten dezuen bezala, ja gizakiekin iten dezuen gauzaiek, ez da? Eta gainero oso erosa da, zuk zaude horrela eserita, telebista ikusen, musika entzuten, eta bizitza bat salbatzen bitartean. Ze ona. Bueno, lagunak, hementxe, behitu, lehendabiziko barazkik jarritugu martxan. Honek irekin txiki bat behitu guantxe daola irekin iten, ingoitugu iragatzi, gero bertara botatzeko. Eta gero hau dena pixka murrizten danean, botako eskio gainuntzeko osaiak. Gero jungo gea piko de gaiokin, eta bai nahasiakin, baina lehendabizik jungo gea erreportai bat ikustea. Ados? Bai. Zehazki goaz, Siberu tabernara, eta ikusiko gazpatxo ez hau txaldezue. Bai? Salmorejoa? Bai, oso goza. Gaurkoan salmorejo ikasiko dugu egiten, da ikusiko zuen ze gauza erra. Oazen bertara. Kaixo Joseba, ongi etorri Siberu tabernara, Txabi Maldiana, Siberuko arduraduna, eta gaurkoan beste rezeta gozo bat aurkeztuko dugu. Siberu taberna maiatzaren 25ean, 2018ko maiatzaren 25ean zabaldu zen, inauguratu zen. Beraz, aurten 8. urtea beteko dugu. Lehenengo ordutik zabaltzen dugu taberna, gozari karta derra eskaintzen dugu, gero pintxoak eukiten dugu, tortilla, gure espezialidadea, tortilla patatak izaten dire, egunean zehar 18 variedade mota desberdinak ataratzen dugu, asko errepikatzen dire, eta gero, asteburutan emoten dugu pikoteo, afari informala, bokatak, raziñoak, ostegunetan pintxopotea. Esan daiteke egiten dugun sukaldea, taberna bateko sukaldea dela, ez da jatetxe bateko sukaldea, hala eta guztiz ataratzen dugun guztia, produktu ona, gozoa, kalitatezkoak eta oso ondo elaboratua direzela. Eta bai urtaro eta sasoien arabera aldatzen jaten gara, adibidez, hotzarekin produktu beroa emoten dugu, emoten duguna da arrain salda, bai udazkenetan neguan, eta gero beroa datorrenean, ontxe momentuen bezala udaberrian eta udan, produktu freskoa emoten dugu, salmorejoa. Eta orain sasoien gaudenez, guaz salmorejoa prestatzera. Joseba, hemen gau, Siberuko sukaldean, nire alboan berkiz dau, Siberuko sukaldaria, eta esan dugun bezala, salmorejo gozo-gozoa prestatuko dozku berkizek. Azteko tomatea ur berotan sartuko dugu, gero segiduen urrotzera edo izotxatara botatzeko, eta horrek erraztuko du tomatea zuritzea. Nik uste errezeta berez Kordobakoa dela izatez, Euskal Herrian eta edozein tokitan oso ezaguna da, oso apreziatua, gehien bat bero egiten duen egunean jenteak gustora hartzen duen elikagai bat da. Ondorengo pausu izango zen tomateak zatitzea, eta behin tomatea zurituta dauenean, tomate zati horiek berakatza, gatza, olio eta ogi zikuarekin nahaztuko zen eta dana birrindu egingo zen. Guk hemen egiten duguna salmorejoa da, gero badakigu beste errezeta andaluz bat nahiko estimatua dana gazpatxoa dela, apurtxo bat desberdintzeko, salmorejoak ogia dauka, apurtxo bat loditasun hori emoteko, eta gazpatxoak egiten dugu barazki pare bat bebai, pepinoa, piper berdea, ogirik ez dauka, ustot hori direzela desberdintasun handiena. Eta behin salmorejoa birrindu eta bukatute dauenien, azken pauso izango zan, arrautxe gozia, pernilla eta olio tantak batzuk botatzie, eta horrekin ja preste egongo zan maira ataratzeko gozo-gozo. Joseba, badakizu udaberriarekin, beroarekin, salmorejo fresko-freskoa, Siberu tabernan, Zornotzan, etorri zaiten nahi dozunean. Agur, agur, agur!
Hau pabikote eta hola salmore jori, ze gauza hona da, ez da? Gaina guen hastien dian bero hauekin eta, saldatikan salmore jo aldatu, gauza erra. Guk beti eukitzen dugu, guain egia zan, guain digan ez, guk baserrin tomate kanpon landatzitugu. Eta udan erdi alden orduan azten gehiagia tomatek eukitzen, eta orduan tope daka honian beti baserrea junda, beti daka hor kankarro bat horrin da, bai gazpatxona o salmore jo. Baina guk normalen bai salmore jo egiteko, zeatika? Ogi zarrat beti daude pusketa batzuk horbotatzeko. Eta gero nire amai, ez zailo bat ere gustatzen pepinua. Eta gazpatxo bakizue pepino zamore horrekin gustatu behar zaizu. Nola nire maietzen gustatzen, gure txene bai salmoren guagatea. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen, barazki goxatzen di joazte, oso ondo, esan dizuten bezala iragatzi ditugu beste barazkik, behitu, hau egia, botako ditugu bertara, eta jarraituko dugu hemen, buelta eta buelta, goxatzen, bale? Pixka gehiago goxatzen dianean, jarraituko dugu botatzen bai, ostren saltxa, soja, sesamo olioa, eta gero kakauetek. Nazketa iteko, behitu, hemen adibidez, ni jungo naiz, baratzuri fresko hauek txikitu, eta salteatzen perre txikokin. Eta zuek adibidez piko de gaiokin jungo zen. Baldak ez zelan piko de gaio hori. Oso txiki zatitu ez da. Bai, dana txiki zatitu, eta hori bakizu oso mexikarrat argentinok eta eramoiltzen dute hori behien aragitan da botatzeko. Oso fresku. Hoi da, fresko. Ba, hemen behitu, jun hartzen, bakoitzan nahi duna, eta pikatu txiki, eta goxatzen jungo gea. Osoa, ez da? Igual erdia, erdia hartu nahiko izango da, eta berde ere bai bota jozu pixka txikituta, bale? Ondo, bale. Bale, venga, hoi zure kontu, eta hau nere kontu, bagoaz txerik itxarraka. Lehen, egon gehan bezala esaten, badao, metodo berria esan dezuena, ez dala bateria agresiboa, ez da? Sofan zaudela, lasai, hola alde batetik atea eta bestetik anjun. Eta leheno esan dezun beste bat, bai lehenokoa aldakatetik ateatzen dizuela, hori agresiboagoa izango zen, edo... Bueno, agresibo ez nuke esango. Gauza da, klaro, ezur bat ziztatzeak, pizkat mina egiten du. Orduan, prozedura gazatzeko bakuntza gela batean egiten da, eta anestesiarekin, eta zuk esara konturatzen. Baina, karo, gauza da, anestesia orokorra jartzean, gero 24 ordu gelditu barzara ospitalean, pixa inarte ondo, hori da. Baina da prozedura bat bezala. Dana kontrolatzen, baina hori. Eta, agian, ubeldura bat ateratzen da, baina min hori parazetamol batekin arintzen da, ez da gauza handia. Normalian hautatzekoa da, barkatu bai, hautatzekoa da. Zuri esaten dizute, ea bat ala bestea egin nahi baduzun. Eta hartzuk aukeratu aldezu? Normalian bai, agian medikuak esaten dizu, hobe da hemendik horrela egitea, baina azkenian zuk daukazu erabakia. Baina gaur egun belauna operatzen duenean bezala, gaur egun ez dizu irikitzen belauna mendik honeaino, eta baizik eta... Hori da. Nola esate artroskopia. Eta hori erresago errekuperatzen da gero, ez da? Bai, berdina da, oza, zistada bat eta listo zauri txiki bat. Baina orduan gaur egun gutxitan ingo da leheno itezan, ez da? Bai, hori da, azkenean zitoaferiziak ez du behar ez ebakuntza gelarik, ez anestesiarik, eta ez ara ospitalean geratu behar gero, hori, vigilatzen, osea, zaude hor. Goiz batean, telebista ikusten, zure odola doa makinatik, eta zu ez ara ez da konturatzen. Osakidetza irondo etorte zaio, Txabi altzi zuele. Bai. Hori, danontzako ona. Eta Donostin egiten da hori. Bai, oso hori Donostin egiten da, ze beste ospitaleak, Euskal Autonomia Erkidegoko ospitaleak ez dute egiten, bakarrik Donostikoa. Eta, ja beste provintzietan eta bar, ez dakigu. Osa, badaukagu apuntatuta gure Instagrameko profilan, ze azkenean Nafarroan bestera batean egiten da, eta Kantabrian bestera batean egiten da, baina, orokorrean, pizkata hori, deitzen duzu eta apuntatzen zara. Eta zuek sortu duzuen movimentua, zer da, Euskal Herrian bakarrik, edo estatu mailan da, edo... Claro, guk daukagu Instagrameko profil bat, non zabaltzen dugun informazioa, eta mitoak desestatzen ditugun, eta bar, eta, karo, gu hemen gaudenez, hemengo ikastetxetan eta Euskal Herriko Unibertsitatean pare bat itzaldi eman ditugu. Baina, gero mugitzen bagara, bai. Bai, eta gainera daukagu Valentziako lagun bat, eta beste batek ere Kanarias uarteetan ere mandu itzaldi bat, zebera hangoa da. Eta orduan, agian gehiengoak hemen Euskal Herrian egiten dugu, baina, ere Valentziara joan gara. Eta, adibidez, hor, hartzen dituzten zelulak, edo muin horrekin. Noa juten dira? Ozgailu batea dijoaz, o beste pazientia hor gertu da, o ez? Nola itean da kudeak eta hori? Esaten dute dela larrialdi programatu bat.
Ordun dena denborarekin egiten da, eta gainera, ezurmuina emateak ez dauka mugarik. Hau da, ez da bakarrik, hemen norbaitek Euskal Herrian norbaitek behar badu ezurmuina, ez da bakarrik Euskal Herrian geratzen. Agian norbaitek Zelanda berrian behar du bere ezurmuinak, eta ara joango da. Zoritzarrez guk ez gara joaten, hau da, bakarrik ez dugu oporrak batzuk hartzen Zelanda berrira joarteko, baina gure ezurmuina joaten da oso ondo bestuta, hegazkin berezi batean, eta jartzen da. Transfusion, odol transfusion batekin. Mundialki iten da orduan, gero, bai, hori da, edozein lekunda dagoen pertsonak jaso dezake gure ezurmuina. Ze ona. Bai. Eta adibidez, eskaera asko daude, o zenbat eskaera burutzen dira eta zenbat bertan bera gelditzen dira. Ba, hori. Osea, eskaera igual mordoa daude eta zakite, egun eskaeratik bik lortzen due, edo 25 lortzen due. Jo, ba ez dakigu. Edo zenbat portzentajen. Suposatzen dut dela herrialdearen arabera eta batez ere, ea lehenengoz zure familian bilatzen dute. Eta zure familian aurkitzerako probabilitatea dela 125 edo bakarrik. Haundiena hor dago, ez da probabilitatea haundiena. Claro, kodigo berdina euki aldu edo oso antzekoa parekoa, bai. Baina bestela, hori, ez bat daukazu familian, beste mundu osoan bilatzea asko zailagoa da, baina egia da, batzutan daudela pertsona bat baino gehiago bateragarriak direnak. Eta zeintzuk, adibidez, ezin dute ezurmuin hori eman, zeintzuk ezin dute hori? Bale, maila izateko baldintza bakarrik da 18 urtetik 55 urterako pertsona osasuntsua izatea. Baina, gaixotasun batzuk daude non zuri kalterik ez egiteko ezin zaren emaile izan. Adibidez, kontrolatu gabeko hipertentzio arteriala edo diabetes mellitusa. Bihotzeko bat izan baduzu. Bai, minbizi bat edo infekzioak. Hori da. Baina igual zure anai arreba baleko balin bada eta 75 urte balin badazkan. Bai, kasu bereziak dira eta hori normalian begiratzen dira, baina usten dizute matera. Bai, gauza da, Espainiako registra dela superpotentea eta kalitatea jartzen da kantitatearen aurretik. Orduan, orain mugatutea dina 40 urtera arte, baina zuen registroan basaude 55 urte... Arte, balio, bai, hori da, balio da. Bueno, bagoaz ikasten asko, eta errezeta aurreatzen ere bai, Beitu hemen barazkik hueltaka dazkau. Ez dugu gehiagi ingo, Aldente jalteko esaten du gaur egun medikuak, gola propietate gehiago hartzen diala, ez da? Ni hori nekien. Esaten du asko gixatzen badeu, askotan baitu. Brokoliak bere klorofila eta galtzen badu, azkenian vitaminak ere bai galtzen diala, gero guretan gelditzen diala. Baina, azkenian aldente jaten deunean, propietate gehiago jasotzen duela. Eta zerbait gordina bai jan behar dela egunero. Hori esateko dietik, a ber, nik dana kontatu diena, Ni ez ditut ikerketak iten. Bueno, horiek bertara bota, bai? Hemen ningo deuna da behitu guain kakauetia botako ditugu. Oso ondo. Botako deure bai olio pixkat. Eta, egia esan, borra askotan organo aldaketak eta izaten dianean, birikak, giltzurrunak, bihotza, askotan gorputzak ez du hartzen, ez da? Ez du... Nahi, izaten hemen zerbait darrarua da, ez da neria. Hori da. Hemen antzeko zerbait gertatzen da ere bai? Gerta daiteke, bai, edozein transplanteen bezala. Azkenean egun bat da eta kanpotik dator eta zue gorputza saiatzen da babesten eta hori gerta daiteke. Baina gauza da guk diogu, ez dakizu zure ezurmuinak hori norbait sendatuko duen euneko unean, baina gutxienez aukera oparitzen duzu. Zaiatzea eta hori, aukera bat izatea. Adibidez, zenbat kasutan dago jartzen duela eta onartzen dula gorputzak edo ez dula onartzen. Ez dakigu, baina normalean bateragarritasuna bilatzen delako, espero duzu, nahiko portzentaje altua izatea, ez da? Baina ez dakigu, baina. Vale. Hau behitu, hau oso hau gordingo deu. Hemen, behitu. Lehendabizikoak enduko ditugu. Bai, hobeto. Normalian lokatzak eta fibratxoak izaten dialako. Puntxauk enduko jau. Eta hobetu, erdi manana basuetako. Eta bestia zuretzako. Txikitu hori. Txiki eta bertara bota. Vale, hau, untxientzako. Organikoa. Vale, hori bai, martxan. Eta hau, usaila botatzen hasi dan, Bai. Asiareño jungeala emateu, bai, sojagin eta, Ai, ama. Olako janari saliak baseate,
janari asiatikoak eta gustatzen zaizkizue. Bai, gustatzen zaigu. Bai, nire pilo bat, bai. Gaina zuek etorri zate, nun bizi zate, zeratik Bilbot izate, hanik hasi dezu ez, da? Bai, EH1 Leioan ikasi genuen. Bai. Bueno, ni Bilboka ez naiz, ni basaurikoa naiz. Gauza desberdina da. Ondo. Bueno, eske gila esan azken alde honetan ebai zenbat jatetxe berezi eta leku ederrak dauden Bilboko hiriburuan jateko. Bueno, alboko herrizketan ere bai, baino hiriburuan nitxun ditu eta gelditzen naiz. Donostin ere bai, Baina Bilbo joten naizenean irutzen zait, hau bai da hiriburua. Bai, eta zenbat gauza, eta zenbat jateko, eta ni jateko aibeire ibiltzen naizelako, baina danetikan asko. Ni jatea gustatzen zait, baina sukaldatzea, ez da nire. Ondo eramango geha orduan. Baina saiatzen gara, Bueno, eta jakit tradizionalak bai gustatzen zaizkigu, ez da? Claro, bai, noski. Bueno, horren bila jungo geha, behasainaino jungo geha, eta handago Iker Martínez, gure zai, eta onjokin zerbait oso berezien behar du. Guazen ikastea, segitu onga dugu beltan. Ei, kaixo, bueno, Iker Martínez nauzue, eta behasainak gaude, kaixolan. Gaurkoan, bi gauza garrantzitsu ikasi behar ditugu. Bat, nola egiten diren kaixolako ontxoz betetako piparrak, eta garrantzitsuena, ontziratutako pipar horiek nola berotzen diren. Nahi duzute jakin nola egiten den, etorri nirekin. Bueno, eta gaurkoan erabiliko ditugun osagaiak hauexek dira. Bexamelantzako, ontxoa, nola ez, esnea, koipea eta irina. Bueno, eta piparrak betetzeko, noski, pikillo piparra eta saltxantzako ibiltiko ditugu baita tipola, olioa eta pikillo piparra. Errezetarekin hasteko, lehenik esan behar, egin beharra dukuna da, bexamel bat. Bexamela, kasu honetan, ontxoena da, bertako esnea erabiltzen dugu, lazkaumenditik ekarrita, eta bai lasainak, berenjena beteak, edo baita penka beteak ere, beti bexamel baten laguntza azkuten dira, azken jendeari baita asko gustatzen zaiolako. Hau egingo duguna da ozten jarri, garrantzitsua delako errezetarako, eta behin oztutakon manga pastelera batean sartuko dugu. Hurrengo pausoa, saltsa egitea izango da. Horretarako lapiko batean egiten duguna da olio txorrotada bat ipini, bertara tipola gehitzen diogu, eta tipola ja pixka bat gorritzen hasten denean, horrea botako dituguna da pipar pikilloak. Kontuan edukitzen dugu hau egitereko garean, pipar pikilloak, igual batzutan gertatzen da, puskatu egiten diala, orduan erabiltzen ditugun piparrak horiek izaten dira, itxusiak direnak. Nahi izan ez gero ere, pipar pikilloa erabiliz ordez, morroia ere erabili dezakezu. Beraz ja, bi osagaiak ongi erregosita ditugunean, bertara goilarakada bat irin gehitu eta ura gehituko diogu. Guztia ongi egostien eduki eta egosi ondoren saltsa bihurtuko dugu gure osagai guzti hauek, pipar saltsa goxo bat. Guk hemen kaxolan erabiltzen ditugun osagaiak denak naturalak direnez, gaurkoan adibidez erabiltzen ari geran piparra, ez da poteko pipar bat baizik eta guk beti sasoia aiatzen denean, piparraren sasoia izaten da urri inguruan, eiken ditugu freskoan erosi, erre eta 3.500 kilo gordetzen ditugu kaxolan edukitzeko, bai platera edo bai beste dozin plater egiteko. Orain piparrak betetzen hasiko gara. Eta piparrak betetzeko oso erresa da. Gure ontxo bexamela hartuko dugu mangan duguna, eta jungo gara piparrak banan-banan betetzen. Ondoren, hemen kaxolan, ontziratzen jartzen ditugu gure piparrak. Normalean, launaka sartzen ditugu ontzi bakoitzean. Eta kaxolan, bai produktuak eta bai produktu horik ontziratzen ditugun materiala ere asko zaintzen dugu. Kasu honetan barketa, inungo mikroplastikori gabeko ontzia dira, berotasunarekin inungo arazorik ez duten ematen, beti kalidadeari garrantzia handia ematen baitu. Ondoren, pasteurizazio lanketa bat ematen diogu, hori xedala, labean 80 graduko vapore bainu batean edo sartzen dugu 50 minutuz, ondoren ongi ozten dugu, eta jadanik gure produktua prest dago zuen etxetara ailegatzeko. Eta askok galdetzen dira zuten bezala eta nola berotu gure kaxolako ontziak. 3 modu
berezi ditugu. Bat izango litzeke, labanarekin zulatu eta mikrowenean sartu, 3 bat edo 4 bat minutuz produktuaren arabera. Beste aukera bat da baino marian berotzea, zulatu gabe, ontzia bera, baino marian sartu eta 10 bat minutuz, suabe uretan berotzea, hori ere aukera bada. Eta beste aukera bat, baita ere, erresa, dela iriki eta lapiko batean berotzea. Gu gaurkoan, mikrowenean sartuko dugu 4 minutuz gure piparrak, eta ondoren bakarrik platereratzea besterik ez zaigu geratu. Bueno, Joseba artista, hementxe beti bezala ikusi dezute, plater erresa gaurkoan. Berotzea besterik ez, ikusi dezute gainera nola berotzen diren gure ontziak. Ontzitik platerera. Eta badakizute horrelako produktuak jan nahi badituzue, hementxe gaude, kaxola, Beasainen. Agur! Aupa, Iker, jauna, ze gauza ona. Ontsu gauza erradia, baina piperra betetan, bexamela eta ontjokin, gau hendik eta hobiak. Egia esan, ni ontsu sasoia etortze danean, gaina guztezen egin mentira, jun, baten bat harrapatu. Gio iten dut. Batzutan, saskiakin juten ezen etxea, makarroiak ontsuakin, bexamela ontsuakin, ontsua plantxan. Eta ja, etxian umiak eta, aita gutizak ontsua paria, dana ontsuak igarten nahi, eta orduan jain berditu prestatu, izoztu, eta hortekan biru atea. Bueno, eskerrik asko Iker, da urrenan ezose goxua akutzuko egiten. Gurian jarraitzeko, behitu hemen barazki ja, puntxuan dazkau, hemen zua jetxilet, epel mantentzeko, pixkat hemen dauen zuko hauen murriztuko ja, baina hau eharki dago plateraratzeko. Hemen tofu otakoet, pixka goxatu, eta gero arrautzakin nahasi jaingo dugu. Eta hemen bukatzeko, bota bihar dezuena da. Bitu, tomaten, pusketa honekin nahiko izangoa. Bestela danak gehiagi izango. Eta hori ingo zuena da. Zuritu, bale? Eta zuritzen dezunien, zuri gai honekin moldatzen zean. Nik usten detola sartzen bai oso. Bale. Zuritu, eta gero bestia mamillak bertara botan. Betu, piperrare bai, pusketa hau txikitzen basu dena ondo. Nahiko, eta gero martorria eta lima sartuko jau, bale? Eta olioakin puntxuan jarriko. Emon, Bale, hau hartuko eta mundikan. Zuri gaioa. Bai, zuri gaioa. Hauek hemen txelako ditut. Bezandako anito fo jarrikoet. Eta gitana, ni uste erdi bat egin goingo naski egiteko nahiko ekikotela. Jose Usaina. Usaia goxua idateatzen, ez da? Bueno, bikote, konta hau, zenbaten maile daude? Maile asko dago, faltan gaude, o nola gabiltza? Beti faltan daude, zazkenian zenbat eta gehiago beto. Bai, hori da. Baina, zifra ez dago txarto. Bai, munduan badaude 51 milioi. Baina mundu osoan, adibidez, Alemanian ez dakigu zergatik, baina han daukateia laurdena, oza, munduan dauden laurdenak, Alemanian daude. Bai, 10 milioi edo daudean. Eta Espainian, zifrak ez dira hainonak, onak dira, beste herrialde batzuekin konparatuz, baina uste dela 400.000 edo pertsona. 400.000 gaude, bale. Eta igotzen dira, baina oraindik behar dira. Eta nola dago joera Euskal Herrian, esan dezun bezala, igotzen di joa? Pizka kontzientziatzen dago jendia? Bai, gutxinaka hori, goruntz doa, baina ez dakigu zifrak justu bakarrik Euskal Herrian, ze normalean Espainia osoan ateratzen dira, baina... Karo, erregistrada nazionala. Bai, baina goruntz, bai. Bueno, eta nahi badeu, emaile izan, nundinoa jo bihar deu. Zein bihar deu, zazka, zenan esan deu, baina ondo dago errepikazioa. Bai. Gu gure sari sozialetan informazioa daukagu, baina bai hor dauzde estekak, osakidetzara webgunera joateko eta bertan formularioa betetzeko. Nahiko intuitiboa da. Nola da zuen sare sozialetako... Gu gara @donantesdemedula. Gu gara, bale. Aur jartze zuzet, donantes de medula. Bai, eske justu, bazegoen libre... Libre zegoen kontu horren izena, eta esan genuen, bueno, perfecto. Pues donantes de medula. Ezin hobia da. Bai. Argita garbi. Bai. Bueno, eta hau da guain zuen ogibidea, guantxe, o nola zaudete medikuntzan? Orain, gradua pasen urtean amaitu genuen, eta orain mirrazterketa egin dugu. Bai. Eta orain, ekainean edo hasiko gara lanean. Orain, espezialitatea aukeratu behar dugu. Vale. Bai, baina hau ez dugu egiten diru ere basteko. Hau da bakarrik hitzaldiak ematen ditugu, baina da bakarrik hori, jendea kontzientziatzeko, baina da denbora pasatzeko ere, oza, ez da... Gotxatzeko eta kontzientziatzeko eta zoze polita egiteko, ez da? Hori da. Zenba zaudete proiektu honen atzian? Bio bakarrik zaudete o zenba lagun zaudete? Gara 15 edo. 15 pertsona gaude, bai. Gara lagun taldea, kuadrilla. Ze ona. Denak elkarrekin ikasitakoa, danan medikuntzatik antzatuzte? Hori da. Bai, justu.
Ze ona. Bueno, eta zein da aukeratu dezuen espezialitatea? Justu orain aukeratuko dugu gure espezialitatea, oraindik ez dugu aukeratu, baina nik adibidez larrialdiak eta emergentzietan lan egin nahi nuke. Espezialitate berri bat da, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, oraindik ez dakigu asko horri buruz. Eta nire gustatzen zait familia eta komunitateko medikuntza. Ona. Eta hor gero, bide desberdina da, erresa da hortan lanien hastia, o lana bukatu, ikasketa bukatu ezkeo, ez dakit. Karo, gero gelitzen zara kontraturik gabe, orain egiten dugu residentzia, baina gero lana ibiatu behar da, baina normalean ez dago arazorik mediku bezala lan egiteko. Go esaten dutena, mediku asko kanpora juten diara, atzerrira juten diara, nola dago kontu hori? Bueno, justo orain grebetan daude guardi buruz pizka bat borrokatzen hori, ze azkenean 24 orduko guardia horiek gogorrak dira, eta gainera pertsonentzat ere pizkat arriskutsua izan daiteke. Hor zontzen berzea, euneko bertzea iriste zean, ez da? Hori da, egoerak ez dira onenak, eta hori aldarrikatu behar da ere. Ondo. Bueno, bikote, behitu nola indeten, dana nahaztu berrian, nahaztu dut, hain nahi zuringua, hola, jendei bakizue, hor moko etzaiola bate gustatzen, hain nahi zurikoa kentzen, eta gorringo utziko aldeten neurrian osoikan, bale? Baina ikusi zuen, ja, zutatik atea etela. Eta hemen ingo deuna da guain, ja, sesamua bota, eta oingo deu plateraratu. Bale, horri falta zaiona da, olillo txorrota jar bat, eta gatza botako jo ere bai. Tomatia ere bai falta zaio, eta martorria txikitu bihar du. Bale. Venga, martorria. Bakizu ez da martorria. Cilantro. Gustatzen zaizue. Bueno. Ez que hor bada, horre oso, Nien pizka bat, gero ya, dastatzen zait zaboia bezala. Onia zapore, oso zapore gogorra da. Nei asko gustatzen zait, amorratua naiz, bai. Baina adibes nire bikote itzego bate gustatzen. Pepinua bezala nire mai, itzego gustatzen. Baina bueno, nik bildurri gabe jarriko jo, Geo piko gaio, gutxi gotako jo gainetik. Hau baitu, pikatzeko, bolatxo bat itezu, eta bolatxo itezu nian, labanakin, fina bin, bale? Fina. Eta hola hileia pikatuta gelitzea, bale? Azto, bolatxoain, eta jarri hortxe martxan. Eta zuri emango izu goiara bat, eta hori dena ondo naztu, bale? Ondo, ederto. Platera hartuko deu, eta ni platera hartzen hasiko naiz. Bueno, hau horrela, hemen txedakau. Bueno, eta zuen helburua, hau inda, zein da zuen helburua? Gure helburua gehiengoa da informatzea. Guri ezagu interesatzen hau ikusten duen mundu guztia emai egitea baizik eta jendeak hau ezagutzea, informatuta egotea eta lagunekin hitz egitea eta zabaltzea. Hori da. Bikain. Bueno, lan oso erraiten izate, jarraitu horrela, zeatik esaten duen bezala, azkenian, jende guztia berea dijoa eta jendia bere gauza egitetu, baina gero ez da enteatzen. Eta gero etxian tokatzen zaizunen okertuta horren kontatzen zea, eta askotan berandu izatea, ez da? Baina normala da, guri berdin gertatu zitzaigun, guri lagun hori egin arte, normala da. Bueno, hemen txe, hau kenduko itxura hartu nahi da hau. Beitu, jarriko deuna dago, horrela xe. Arrautza hola nazi ja, tofuakin, berretxikukin, eta hau ez zaiten puskatzen, horringo osoikan ateatzen duten. Hemen igualago gotateko zait. Torri honea lagun, torri honea, atea zaigu hor osoikan, ondo. Laskau beste bigorringo bakoitzatzeko bat, Vale, eta bukatzeko hemen, botako deu, piko de gallo hau. Bueno, bikote, azteko eta behin, eskerrik asko etortzeatik, plazera handi bat, esan bezala egiten dezuen lan eharragatikan, eta zuei badakizue izen ematea jun, eta danon esku dago horreoteko. Eskerrik asko horreoteatik, eta zuei etortzeatik. Eskerrik asko. Agur lagunak. Agur.